Kaixo, hauxe da 6. Eta horrek esan nahi du aurrera goazela. 6. honek, dena dela, besteen martxa drama, 5 atal dituzue. Eta lehenengo atalean, entzumenean, jarrituko dugu aurreikuspenak egiten, oso garrantzitsua baita. Batez ere, gai ez ezagun edo gai komplejo bati aurre egin behar diozunean, jakitea edo biltzea, gutxi gorabehera zer jakin dezakegun gai horretaz. Eta ausartak izatea eta arriskatzea pixka bat. Eta ero, berri xelebre batzuk landuko ditugu, beste familia batek nola greba hasi zuen bere semeen kontra, eta holako goza, bai. Mintzamenean, lehenik eta behin, aholku batzuk emango dizkiogu, nolabait oso egoera errealean dagoen bati. Imaginatu, daramazu ez dakizen badegun bora euskaltegian, baina kostatzen zaizu hitz egitea. Hitz egitea batez ere euskaltegitik kanpoa, baina baita ere ikasgelan bertan ere batzutan. Ez zaizkigu falta arrazoiak, ez zaizkigu falta hitzakiak, eta horiek egingo ditugu zerrendatu pixka bat, bakoitzaren egoeratik abiatuta. Eta gero saiatuko gara aholku sorta sortzen, egoera horiei aurre egiteko teknikakin edo ideiekin, bai. Hori, noski borobilduko dugu lehenengo mintzasaioan. Eta lehenengo mintzasaioan bertan ere, logika joko bat azaldu beharko duzu, horren aukeratuko duzue, guk emandako logika jokoen artean bat, eta horren zuek planteatuko diozue logika joko hori zuen ikaskidei, eta haiek asmatu beharko dute. Eta holaxe emango dugu lehenengo mintzasaio hori. Bigarrenean berriz, eztabaida bat burutuko dugu, rol joko bat egingo dugu, kanabisa legezkoa izan behar duen ala ez, gaiaren inguruan, eta horren bakoitzak hartuko duzue personai bat, eta personai horren eritziak defenditu beharko dituzue. Ea ze moduz ateratzen den, uste dut ea gai garen holako telebistako tertulia zaratatxuitako bat moduko zerbait egiteko, bai. Baina, gaiarekin edo gaiari buelta desente emango dizkiogunez, azkenean zuen eritzi ere jakin nahi izango dugu, eta horretarako, grabatu ingo duzue ja, zuen eritzi benetakoa zer pentsatzen duzuen kanabisaren legeztapenaren inguruan edo gainean, alde, kontra, zergaitik eta bar, bai. Irakurmenean, bi pertsonai historiko oso ezberdin ezagutuko ditugu, Marilyn Monroe eta Jack Sanketil, ez ditugu jarriko leku berean, baina haien inguruko ariketa batzuk egingo ditugu, eta ez dira faltako egia gezurrak eta mota horretako ariketak. Eta testo luzeak, batez ere testo luzeak eta pixka bat bereziak lantzen ari garelako, eta lantzen jarraituko dugulako. Idazmenean bi esparrun landuko ditugu nagusiki, alde batetik deskribapenak eta beste alde batetik gutunak. Deskribapenak, deskribapen errex batzuk egingo ditugu, errexak baino zehatzak, guk gauza batzuk emango dizkizugu, eta zuek guk gauza batzuk emango dizkizugu, eta zuek aukeratu, eta orduan, haren deskripzioa edo deskribapena egin beharko duzuen. Eta bestetik, herri batetara jende erakartzeko alako iragarki bat antolatuko duzue. Zuek aukeratu herria, eta iragarki hori egingo duzue. Eta gutunak berriz, gutunen sarrerak eta maiera lantzen jarraituko dugu, eta kasu honetan, gutun bat idatziko duzue, baina gutun informalago bat, oin arte nahiko gutun formala laundu ditugu, baina orain gontan kontatu beharko diozue lagun bati Londonen gertatutako esperientzia bat. Eta azkenik, 5. atalean, osagarrietan, kausalak eta deklinabidea errepasatuko dugu, etzaigu gaizki etorriko noski, eta horrekin batera ezagutuko dugu aditzak.com webgunea, webgune nahiko praktikoa gertatuko zaiguna, aditzaren gaineko zalantzak eta ditugunean. Batez ere nola esaten da, ez dakiz zer,